Barixakuak jolasian, gurasoak berbetan eta ongietorriko partaideak diren familiei zuzenduta dago. Ta hortxe goaz, pixkanaka Amainako parkera, Torrekuara. Barixakua jolasianekin bilatzen duguna, hain zuzen ere, horixe da. Kaleko erabilera, familietako erabilera, ero guraso eta umen arteko erabilera euskeraz izatea. Hemen ikusten dituzue urkizun, baina urkizun ez ezik, hemen bezala egoten gara Amainan, egoten gara Txantxazelai ero untzagaldian, alik eta ume gehixenek parte hartzeko eta usuetara ere ailegatzeko.